Tolosan estilo ezberdinetako musikak ere garrantzi handia du, eta Tolosandean blues jaialdiak dagoeneko badu ibilbide bat egina, aurtengoa 11. edizioa izango da, uztailetik 2tik 5 izango da, eta uztailaren 29an ere izango da saio bat. Kalitatezko saioak izango direla ziur nago. Blues musika atsegin duten herritar guztien gozamenerako eta baita ere blues musika ezagutzen ez duten hoientzako aukera paregabea izango da. Uztailaren 2an hasiko da, osteguna hemen Tontokalen, lehenengo aldiz, kontzertua eskiniko da, eta izango da Tolosa eta Goierrin osatutako musikariekin Star Blues taldeak emango du lehen emanaldia. Hurrengo gunen, uztailak 3, ostirala, Ilargi tabernan, Bartzelonatik luzuzko 3koa datorkigu, bik Dani Saxoa, Victor Puertas harmonika eta jamon, eta Mark Ruiz bateria, bik Dani da Bartzelonako saxo jotzaile garrantzitsuenetakoa. Eta ostirala amaitzeko, Donostiatik The Soul Messengers, musika eskolan sortutako kideekin banda egin zuten orain 3 urte, baina emanaldia izango da oso beltza musikalki jakina, soul, funk, rhythm and blues doinuak, eta espero dugu Euskal Herri plazan goi mailako emanaldia ematea. Larumaten berriz, Isaac López Mendizábal Sar eta Dickensen artean, beste bikote bat eta lehengo aldiz bikote gisa hariko dian musikariak, Donostiatik Paul San Martin, piano jotzaile Donostiarra alegia, eta Bartzelonatik hau ere, Joan Pau Kumelias, gaur egun Europa mailan dagoen harmonika jotzaile dudigabe honenetakoa. Eta 2 emanaldi eskainiko dizkute, lehena, esan bezala, larunbata uztailak 4 López Mendizabalen eguerdiko ordu batean. Larumatekoarekin jarraituz, Euskal Herriko beste talde bat, Four Friends, hauek veteranagoa dira, 20 urte inguru daramatzate musika munduan. Eta azkenik, igandean, seikinen eguerdiko ordu batean, lehen aipatutako Joan Pau Kumelias eta Paul San Martin berriz, eguerdiko ordu batean seikinen, eta amaitzeko, iazko esperientzia ikusirik, erabaki genuen berriz jo dezatela Charleston Dixie banekoek.